Arratzalde ondan hoi. Bueno, hemen geha. Ja, aia da Elden Ring. Eta bueno, gaur goizean, gaur guardian erosiet. Ze, bueno, jartzen da, jaitzeiteko. Eguardian erosiet Elden Ring, ze ez nekin ondo jongo zan ordena joan. Nola espezifikazio tekniko bastante asko eskatzen zituzten. Eta ez nuen nahi erostea jolasa gero ondo ez bazi joan, duda zauden, ez espero nun, ze, bueno, hainbat jendek esan du lako, perfecto ez joala, porta ez dala oso ona, baina, bueno, ez da bilela geizki, mikroa gertura bokarreko bat, baina, bueno, geizkire ez da bilela. Eta bueno, probatu ingo du. YouTubeen bideo bat aurkituet justu tipo batek nire txartel grafiko berdina eta prozesagailuare berdina ia zan, ze arena zan i7 6700, nirea da i7 6700 gauza berdina, baino K, hau da, libre egoten dena overclock eiteko. Eta uste overclock pixkatein daukatela, ez dakit, enez gogoratzen. Baina, bueno, gauza gorrela, tiparei ondo zabilkian, maksimoan 60 FPS-etan, eta, bueno, bajada bat, jetxiera batzukin, nik ez dakit zengoten, maksimoan edo jaien ibiliko nezen, zeurazki jaien, nadiet alik eta zean ibiltzea. Salto gutxienekin eta alden konstantena egotea, FPS-a, beraz. Bueno, azingo geha. Mugitzen dut OBS-a, pantaiaz. Eta... Vale, jolaza oraindik ez dut irikirein. Beraz... Beraz, nerekin batea lehenengo aldiz nik ikusiko zute jolaz. Bai ba. Bueno, hon txikian agertzen da, baina zea dalako, pantailita txiki bat ateatzen dana ziran. Oina ondituko da. Vale, ja aztera da. Bueno, Elden Ring kristonotak eman dizkiote. Ez dakit mereziko duen, ze prentzarekin dauden presenteekin nila naiz asko filatzen. Baina ematen du jola zona dela, ez? Eta Dark Souls bat, bi eta 3 pasatu dituanean eta asko gustatu zezkianean, bueno, irutze zait, zeurazki gustatuko zaidala haure. Zetik ez dezutuk ezten, vale. Vale, hortaz hauetet. Vale, derri. Vale, Vale. Gaina oraingoan historioa George R.R. Martinena uste dala. Parte hartu dula bintzat. Sistema... Vale... Vale, alta alatuko deu. Honen motion blurra badao. Desenfoque movimiento, hauken du. Etze bate gustatzen motion blurra. Motion blurra PC bai, zital, PC da. Motion blurra atera zan, garai batean zeitezalako. 80 FPS-etara etzan iristen ozea, desenfoque movimentoa pixkatori makillatzen launtzen zuen. Baina, bueno. Horrela xeutzikot, normal. Vale, zital. Normalean egoten dek zea, inbokatzea pertsona. Eta nik marka bat lahala izkeat lurrean, eta ik aurkitzen maek inbokatzea. Aunque gaur koinziditzea zaila izangoa, eta bueno,
baina hori laizkeu bai. Grafikoa 980 Zure baino hobeagoa da. Baina nik ustet 1050 teia daukazula ez guztet, horrekin ibili beharko litzakela. Ez altuan, baino bajuan, medioan ibili beharko luka. Vale, hortaz pertsonaiak, bagante, ematen du zalduna odala, guerrero gerlaria, eroe, holako zabat, bandido ematen du betiko asesinoa, astrologo, da, beira, zital, gauean ibiltzen mazea, nire sartuko naiz nahazu eta zea lezket. Marka jarre lezket, aber, inbokatu lezketzun. Vale, astrologo... ez dakit, astrologo profeta. Igual astrologo izangoa magoa eta profeta izangoa klerigoa. Samurai, ninja, prisionero, hau berria da. Eta, bueno, samurai are bai. Confesor. Miserable, hau jolasa zaienean nahi dutena. Pasa, ze estadistika txartxara izate dituzte miserableak aziran. Jo, ez dakit zegin. Jende asko hona jongoa, samuraira. Eta katana gustatzen zaizkit Dark Soulsetan. Baina eske itxura ze gustatzen zaik gehien. Ba, samurai jongo naiz. Tipo A o tipo B? A ber, ak arkua dauka eta bek ezpata dauka, hortaz bazpare B hartzen dut. Nombre. De prodigi EH. Gorputz mota B esan dugu. Bi hauzka. Orduan ze aldatzen da gorputzean. Vale, A pixka sendoago da, hola ematen du. Igual A izango da gizonezkoa eta B emakumea. Aurpegi ez dela aldatzen ematen. Edad, gaztea. Origen samurai. Hori aukeratu edo. Recuerdo, lehengo itema aukeratu edo. Vale, medallón de ámbar rojo. Aumenta los pesos máximos. Bueno, anillo de vida. Anillo de vida baino medallón izen aula. Runa de las tierras intermedias. La dura de la gracia. Se utiliza para tecer muchas runas. Runas arimak izango jagian, amen. Dale, ez zait interesatzen. Vale. Ez dakit. Ez, hau. Un recipiente para objetos arrojados es. 2 llaves de piedra con forma de espada. 5 ramas sagradas cargadas con un poder cautivo. Dicen que provienen del semidios Miquela. Gambón cocido. 5 unidades de gambón cocido. Aumenta la negación de los daños físicos, vale. Min físico a gesteo. Gracias, gambón cocido. Pesar de Shabriri. La figura de enloquecida de un noble cuyos ojos fueron arrancados. Atrae los ataques enemigos. Bueno, errezea jogo naiz, anillo de vida dana hemen medallón de ámbar rojo, bizitza pixkat igotzen diguna. Eta pertsona ikusten dut destrezara dagoela bideratuta, estadistiketatik, zera maoz dauka. Ikusten mazute. Horta zeura, bueno, logikoa da, ez, katana normalean zehara juten dira. Bira, neska da. Estadistika beti, katana normalean destrezara juten dira. Vale, hortaz, haue preestablezitu dira itxurak. Guerrera, buscaro de la verdad, aristokrata, haure gamerra izango, ze holako txuria goteko. Solitaria, jode, ni baino indartzu. Norteña,
Marinera... Horre, petralarpeia dauka. Nativa del Cañaveral. Draconiana. Continciniana. Numen. Gero aspekto detailatik gauzak asko aldatu loizke, baina... Hau xaugaratu. No. Hala, barrura. Betiko historia hongo da, zirakoa. Nik samurai aukeratuet. The fallen leaves tell a story. Zuk zital nahezun aukeratu iuntzean. Tandik igual pertsona berri bezortzat. Magoarekin eta partida bat. Great Elden Ring was shattered. Jode, bezinoa justu gaur hasi bertzunez. Horretan. Across the fog, the lands between. Kasualitate gaur ratzaldean hasi behar. Maioakin. La reina marika. Tilde hau galako bestela. To be found. And in the night of the Black Knives, Godwyn the Golden was first to perish. Soon, Marika's offspring, demigods all, claimed the shards of the Elden Ring. The mad taint of their newfound strength triggered the shattering. Baskaria. A war from which no lord arose. Pertsona honek Dark Souls aurreko bat akordatzen. Leading to abandonment by the greater will. Oh, rise now, ye tarnished, ye dead who yet live. The call of long-lost grace speaks to us all. Horalu, chieftain of the Badlands. Hau bossak izango dira gero. Brilliant gold mask. Dark Souls 3an eola aurkezten zituzten. The deathbed companion. The loathsome dung-eater. And Sir Gideon Ofnir. The all-knowing. Oie, boss principalak izango dira. Jode, gaur atzaldean hasi bertzun justu, bezinoak. Me cago en Dios. Casualidad puta. And one other, whom grace would again bless. A tarnished of no renown. Jode, ez tarria gaur. Cross the fog to the lands between. To stand before the Elden Ring. And become the Elden Lord. Hemen emakume hartzen azu senyora jartzen dizu.
Uste eta aurrekotan hori itzeo hola. Emakumea hartz mazen une senyor jartzen zizuela. Edo? Nahi usted, senyor hartz. Ostia, zer raroa, Dark Soulsen hakin salto aitea. Ez nahi zoitzen, tio, hakin. Arratzaldeon hemendik nago, baina kaso asko ez dizute ingo, spoilerra saesteko, bale, lasai. Ez que jolas honen txarra hon streameatzana hori da, mundu guztia nahi du jokatu, eta inok ez du nahi spoilerri jaso, beraz. Hora de Círculo del Elden. Ona emango jau. Txoina? Vale, orazen ez behatzi. Horrek izan nahi du, zeurazki limitean, bueno, hori pasatu dula, baina gehiago ez duna. Busca monarca. Dedo marchito de sin luz. Aunque el camino sea tortuoso e incierto, reclama tu lugar en el círculo de... menua eta pixkat aldatuta da. Venga, nahi tutorialik ez. Inventario, a ver, dedo marchito sin luz. Objeto para jugar online. Se puede utilizar también desde el menú mensajes. Utilízalo para escribir mensajes. Tus mensajes se transmitirán a otros mundos. Vale, mensajeak idazteko da. Hau ez da bestekin batera jokatzeko momentuz. Eta nola jartzen da arma bakarrakin? Cago en Dios. Arko, ego. Aritz gilipo esan eitela agot. Vale. Eta nola jartzen da ezea bakarrakin? Arma bakarra ezin... Ego... Katana ezin da jarri... No. Ezin da jarri... Mandogaz... Bai... Ezin da jarri... Ez que leheno Y zan hori. Arma... Katana bi eskukin hartzea. No hay trasero más. Hostia, zer raro itean... Botoia galdatu dituzte... Eriotz bastante izango ditugu horregatik. Tokar mantxa izango. Bueno, zema jende hil dia. Zer raro ez ditut ikusten. Mantxaz de sangre izatea, sakatzen mazu ikustezu beste jendea nola hildan. La puerta está cerrada. Vale, B mantenduta, esprina da. Vale. Vale. Ataque potentea. No, ez dakit, zerrekin ingoan. En primer lugar, buena suerte. Ja, txuri hau, baita ere online da bien bat emaga. Zuaitza. Bueno, esploratu ingo doble nago. Alboeta. Dark Souls oso lasai jokatzen nik, ¿Por qué siempre mensaje? Hori jendeak idatzita bat. Puerta más adelante. Vale, hau ez. Objeto imprescindible más adelante. Hori bagizu zertako honez. Jendeak aurrera indezan eta hil daien. Bati bat novatoak. Oso tipikoa izatea mensaje horiek egotea. Ja. Vistas preciosas más adelante. Hora gertzen dena. Era un magoakin, etorria. Arnola hildan. Aiga. Baz da ikusi ez.
Grafikoki dela hostia da. Saltoan abaritzen da. Prueba con atacar. Trolea da. Muro ilusorio bat egongo alitzake bezala. Hostia, egia, oin salto ileizke. Paso, ze bagit da ze gertatzen da horrea junezkio. No hay Dios más adelante. Círculo Elden, oh, Círculo Elden, qué bonito. Porque siempre puente. Horrek guztietena zerbait pasatzen imaginatzet. Zea izango zala. Mentiroso más adelante. Pruebas con hacer gestos. Bueno, jendea troleatzen, ez? Mezua bialtzen. Podría tratarse de algo. Kao salto ilaizke. Eta horrek gauza lepo aldatze ditut dar. Ale, lele baldi zitzen. Lele baldia. Bueno, asira da, beraz. Baina, karo, saltoan hain da gauza raroa, que olago gauza gertatzen dira. Por cierto, hain ikustet goian daola brujula. Eta estamina ez da inun agertzen. Uff. Horrek esan nahi du estamina limiterik ez dagoela? Eta bizitzaren inun ez da ikusten. Ahi bala, hostia. Igual oindik jolaz ez delako berez hasi. Zer, eta hemen zerbait inberkoa eta gero agertuko zaizkigu. Honek boss itxura dauka, boss tutorial itxura. Ana, bastago injartado. Vale, hemen bai, azaltzen dira. Osea, ezin geha sendatu. Usted bizitza gabe naola, join ditela eta ez ditela... Ez naola akatu. Bez, nahita zeon, zerbait. Nik uste hilin bertzeala. Ez daukazu sendatzeko zerrez, eta... Hor nahi da zeon jarrita. Eta zeuru nago, lortzen mazu perfect bat egitea. Eta hiltzera, atake bat egitea izula eskibatu ezin dana. Eta hilite zeiktula. Ah, coño, zea. Gure zaldia. Ez que haurek ez da raro, Dark Soulsen zaldi baten ibiltzea. Don't worry, Torrent. Fortune is on her side. We found her here after all. One of her kind is sure to seek the Elden Ring. Vale, hau izango segurazki... Even if it does violate the Golden Order. Zengo iguna.
Nibelez igotzeko eta ibiliko deuna. Jolasa ustet oinazten dala, lehenekoa zala simpleki. Bez, oain jaukazu ja... Zeruleaz... Zema zeruleaz daukau, bale, bat. Bueno, gorriak dia zeiteko. Osasuna berreskuratzeko, eta hau da magia edo habilitateana. Gauze bat aldatu dutena da, ez dakit, hau bada hon... Jode, bezinoa gaur. Me cago en Dios. Hau, ze juda izkutatu iten da. Sistema. Mostrar tutoriales, no. Dark Soulsa nahiko damakit. Vale, selectekin mapa da. Gestuak ez dakit nola iten dian mandoak. Da media vuelta. Vale, ematen du alako hilerri batean gaudela. Agian horbetik da. Vale, berdina zateu. Bagitzeatik egon da ralentizazio hori. Ze justu orain mundua irekitzen da. Kasualitatez, jarri dutena da FPS-ena. Interesatzen zaiteta. Bera, 50 gesten nahi da 60-etik. Horren mundura ateatzen zea, eta horregatik. Ba ez, oraindik ez? Agian urrengo atean izan da. Bale, hau ustet hogera bezala dala. Bueno, hogera dala. Vale. Llave de espada pétrea. Ez daukat. Vale. Rebanadora de dedo doblado y sin luz, ¿vale? A ver, zer dian. Envía a uno mismo o a otro jugador al lugar de origen. Vale, hau da, zu beste baten munduan zaudenean zure mundura itzultzeko, edo baita ere zurean jokalari bat dagonean, aurkaria ez dana, noski, bidaltzeko. Hau mensajeana... Vale, eta hauko inbokatzeko. Vale. Zeurazki hau liberatuko du honek. Vale, momentu zamendik jarrituko dugu, eta gero behituko dugu B-koa.
Ze gauze eder, Dark Soulsekoa ez egotea armak apurtu egiten dira. Hirukoa. Ez Dark Souls bikoa barkatu. Ze horre porkulo bat ematezun. Gezurra dia, dana. Hala, agian orain da mundu irekia. Bai, orain da. Bale, berrota marrera jetxi da, berrota sei, Necrolimbo ustetik neula. Bale, ingotena mediora jetxi, ze... Nahi hobeto jun, medio jarri, eta desenfoque movimiento no. Ostia, medion ze gezki ikusten da. Bueno, igual aldaketa atzuk aplikatu da dela. Txoina? Ikutu... Eseriten naiz, menura itzuliko geha eta berriz hartuko geha. Ze askotan aldaketak ez behituzu berdan bezala egiten. Arraro ikusten dira gauzak. Eta nik uste igual medioan jartzeana horrezen detenak eski ikuste zala hori izala izkela. Bai. Oh? Ez, alako gauza arraroa dauka medion. Oso gaizki ikusten da medion. Eta errendimenduz ez da asko sobeto. A ber, eta maksimoan jarritzen baet? Ze irakurri diot zenbait jenderi gauza batzuk aldatutare igual jarritzen dula. Eta bai, maksimoan jarri eta errendimendu berdina jarritzen du. A ber, itzultzen geha menura, aplikatzeko aldaketak eta... Hori optimizazio txarra da. Eta orain behitzea jolaz ezartzen gehanean, hor barra daukat bigarren pantailan eta CPU-a eta GPU-a nola ibiltzen nahi dan. Ze irakurri dut toperaz dijo ez dela. Hortaz hori optimizazio txarra da, ez dago esterik. Arba, Necrolimbo... CPU-a uneko 78 eta GPU-a uneko 82. Uneko 85 GPU-a... Ez da ondo optimizatuta. Oh, yes. Tarnished, are we? Come to the lands between for the Elden Ring? Hmm? Of course you have. No shame in it. Unfortunately for you, however, you are maidenless. Without guidance, without the strength of runes, and without an invitation to the Round Table Hold, you are fated, it seems, to die in obscurity. Luckily for you, however, there is one shining ray of hope. Even the maidenless. Me. Vare. Take care to listen. Are you familiar with grace? The golden light that gives life. Vale, hori zangoa, hasieran eskura torri zegoen argi hura. You may also behold its golden rays, pointing in a particular direction at times. That is the guidance of grace, a path that a tarnished must travel. Indeed. Grace's guidance holds the answers. It will lead you tarnished to the path you are meant to follow, even if it leads you to your grave.
Grace's guidance will reveal the path forward. Pertsonakin behin da berriro hitz egin behar izaten da. To Castle Stormvale, over on the cliff, the home of Vale, ura izango, buru gainean the dago. demigod Godric the Drafted. It's time you set off. I shall Castle Stormvale. If you seek the Elder. Vale, hortaz. Hemen ezin zerrein aurretik, hor bera jetxiko gea. Segundu bat, Ze teleporta baldin bada, teleporta egiten dut. Igo gaioan da bilik erren. Ez dago teleporta? Vale. Vale, ba, a ber, gero egongo da teleporta. Hogera batetik bestera. Momentuz ez. Vale, hortaz bera jetxi bergea eta beste jetxera hori probatu. Kakazan, alperrikako hartu dut. Eta orduan, berdea zer da? Ze estadistika da? Gorria bizitza, urdina magia nahi zarizketa berdea? Aukentzen maet? Nola hartzeote da ezpata bi eskuekin? Portzeto horra objetua dago. Baino ezin da hartu. Bale, han goitik etorri berdala mateo, bane beste objetua dago. Vale, fulano honek esan dibu gesteko. Etxiko, ja. Vale. Ze ote da berdea. Bale, aurkari simpleak hasirakoa beti. Igual hau tutoriala izango da. Ikasteko, jendeak. Izala izkeze, aurkari oso erreza daudeta. Bale, eta eskuinan behan dauzket harimako izango litzazkenak. Hemen runak ustet deitzen ziola. Esan berra daukat jolasatik soilik nekauen diez. Trailer pare bat ikusi dutela, baina demoa ere ez nun ikusi, eta gero ezer ez. Nahi izan dut guztiz aislatuta aldan gauza gutxena ikusi izan. Zerboaz. Prueba con rodear, vale. Atakatu berdito? Vale. Ez baita atagatzen, zein berdi honik. Bale, berdea
estamina da. Bakarrik soilik borrokan zaudenean jesten dala ematen du. Hau gatxondatzen nahi zaitu, ze? Mira, has esaten duen. Lo he logrado. Jo, ultra defentziokin normalen erasutu ite izute. Kamarada, bale, estamina. Bagarri behira, hemen... Uste nola ez dan geizten? Horre moskatu hileno. Borrokan ez bazaude ez da estamina geizten. Baina borrokan bali bazaude bai. Orduan, ondo dago zehartara korrika infinitu hilaizkezu. Ze Dark Soulsetan estaminak intzio lotuta korrika itea, eta orduan. Arquero más delante. Observa esa chorrada. Vale. Aber, hau tutoriala izango, itxura guztia hauka. Prueba kontra 0. Vale, izango atzetik atake fuertea. Bai. Vale, sigiloa. Vale. Hemendik zerbait ikusten da. Hemen mini-boss bat egongo da, hortxe. Itxura guztia dauka. Atacar con salto. Ah. Egia. Ez. Jode, potoiakin hau lio bat. Potxoa izko. Zoze badakizu. Nik ez dakit, Ez dakit ezerre, ez dut ikusi ezerre. Soilik hori ikusiet, atea, hola, altxatzen zunean mundura iristen zela. Baina hori ikusiet, ze bideoa ikusietenen nire txartel grafikoa eta nire prozesailu berdinakin dabilen bideoa YouTubeen, ikusteko nola zabien jolasa. Ba hori. Han ikusietelako, baina bestela. Portzeton nola iten dia zeak. Estado es, mensajes, multijugador. Dakizu gestoak nola iten dian, kamarada? Ja, gai, hori ere egia da. Gestoak nola iten dian bakizu? Ze, horra gertzen zait? Baina ez dakit. Eta ilusion hau ze cojones da, itxe. Ah, vale, kontroladea berde, amengo berde. Ah, vale, amen. Startekin egiten da. Ofrece amor. A ver. Ze hainitet, behitzet, ze
Mensajes aparte, zea dago, animazioa dago, eta horre mozkatzen dago. Hau zen, ez? Gesto hori egiten ez du. Igual troleoa da, simpleki, A ber, berea imitatze zulako, igual. Bueno, bosa. Soldado de Godric. Vale, Godric da, zea hori, joan behar deuna. Gaztelu horta joan behar deuna. Bizitza erdia. No hit, Lehenengo bosta no hit. Oso horreza zen. Bati bat atzea, harrapatzea oso horreza zen eta asko kentzen diozu. Ez dakitena, katana bi eskutara nola jarri zen, egola gustatzen zait full mina itera jutea. Ralentizazioa. Bara, hemendik etorri gea, hemen ikusi leno baitare objetua zeola. Esto solo acaba de empezar. Jol, ez que leno, gauza hauek akin hartzen zian. Eta oin igriak inda. Eta hartzea junguten aizen bagoitzen, ondik izan, bitu, Jolas hasi dobla 45 minutu, 40 minutu. Apustu itet. 10 ordu pasata, oaindik objetu hauek hartzea juteakoan, salto ingotela, botoia mateatik. Fuerza. Hori zan? Gauza da hemen beste objetua daola. Eta horra ez dakitela nola. Ze hortik ez du maten jut laizkenik. ¿Se saltito honen? Vale, da el salto zeraz. Vale, hori tutoriala zan, jazta. Profesionala, bai. Hemen azten dia ralentizazioa, jola zanen. Vale, deskantzatu ingo dugu. Biales. Vale. Nola momentu magiaik ez daukaun, lau osasunarean jartzen dut eta magianak endu iten dut. Vale, semilla dorada dia potentziatzeko ez duzak. Ez, potentziatzeko hau da, lagrema sagrada. Eta beste izango da, kantitatea. Vale. Itxoen berriz jetxiko naiz. Ze, ez dakit ezote laizketzun salto, toki baten. Eta ezote zion beste planta bat. Ez. Bale, nire paranoia. Horri dutu ze baina ez. Dark Soulsetan aulakotan sekretu bat, askotan igo gaiutan da. Hemen zerbait. Pentsa da objetua zala, baina ez. Bale, munduan gaude. Por cierto, hendik zaldirik ez daukau. Efigie dorada pequeña. Envía un símbolo de cooperativo a los altares de invocación. ¿Será?
Pajares? Ez dakit, zer... Ez dut ulertzen ze diferentzia hon objektu hori eta bestean, artean. Eso es fino. Hemen ustet, gauza bilduta egin behar diala. Zanat, horre onda tiroia. Materialak eta bildu inberdean. Bale, hor boss modukoa da, Ez dakit komenian sartzea. Hemen objektu bat. Runa dorada. Unas pocas runas, vale. Arima horiek aurketzen zinuzunak. What? Ez da, uste jolazak crasheatu indula. Jolazat askotu da geha da. Zuzenekoa ikuste zute? Bai, bale. Crasha ematen du, Jolazo guztiz geratu da. Bai, crashatu indu. GPU-a, ez ez zango nuke, 980 Ti badaukat, baina, bueno, on jetxikoet, kalitatez. Egiena maksimoa naukala, agian. Horire gehiagi da, baina, bueno. Koño, zera, Elden Ring Adventure Guide? Ez dakit. Temperatura ez 61 graduan dago. GPU-a 85 ikusita nago, eta problema gabe. Ez, entzun ditut, jendeai crashatuta indiola. Eta txartel honakin, ez ni 980 Ti badaukat, baina jendeai entzun diot 3000 serieko txartelekin tiroiak eta zea. Ez luke berko, 6 giga RAM dauzka. 6 giga RAM, 6 giga VRAM dauzka. Eta memoria RAM hau eta 12 giga dauzkat. Osea, ez dakit. Baina, bueno, ezkerrak gauza gutxin den. Izan bazan, berriz gertatzen aztemada crashio hauek, utzingoet. Ez dena ikabreatzea. Baina, bueno, jolazan aziratan normalez. Hau hartzeko zerbait dago. Fierba. What the fuck? Girasol. Ja. Ez que putada bada, zera, bai jokalarentzat eta baita bideojoko garatzaientzat, ze txipan eskazia honegatik, hardwarea erabiltzaiena oso zaharkitua da geratzen. Hau da, aurrekoan Steamen atera zena eta jende gehiena daukan txartel grafiko ohikoena Steamen 1060 bat zan. Eta 1060 orain dela 3 generazioko txartela da. Orduan, karo, garatzaieke jolas egiteko ezin duten egiten guztia, Ze berez, logiko izango litzakena baino, hardware asko zaharro daolako publikoan. Eta hori iztu maten, putada da, baita garatzaintzat, Noski erabiltzaintzate, bai. Ai, jode. Enbertena da...
Alta jarri eta desenfoque movimiento. Ez. Vale. Aldaketak onartzeko atera hartzen menura. Baina GPU-n arazoa etzen izango zen. GPU-a temperatura izan bazan ordenagailu guztia itzali ingo zen. Orduan. CPU-a geho egiten du. CPU-a temperatura zigotzen azten badarazea, pum, ordenailua itzaldu egiten da, zuzenean. A ber. Eta antecedentea dauzka, Dark Soulsena, lehenengo Dark Soulsen zeana, jute zineanean. Jode, haze tiroiak. Blighttownera juten zineanean, zea zegona. Pozoia eta dagonea, jolasa ridikuloa zan, nola zi joan. Behiratzen nahi nahi izan mendi. Bale, kamarada. Ondo jun eta ber zuri ondo dabilkizun. Eta eskerrik asko pasatzatik. Bale, ez du maten ez zerre da honik. Arbeetik sartu edo lezken. Sarreraiko ez dauka. Hemen zerbait dago. Mezuak dira. Hemen eriotzazko daude, beraz. Imaginatzen zer gertatzen. Bale, bagi zer da hona. Alko dugu ez dugu alko. Irutzen zait hau guretzat gehiagi dago. Bale, katanak ematen du sangradua sartzen dula. Ze hiru autoatak egin da gero bastante kenduke. Toma, hostia. Bale, azerretu inda. Arna eta atera hortik, ze pista... Jo, espada bi eskutara nola koño jartzotea. Nao interneten benetan behiratzeko, Beira, hor sangraua sartu diogu. Hale, listo, akal. Ez dugu zer ama? Bale. Baina gutxinez pasa gaitezke. Bale, zona honetara etortzeko data. Portzeto, leheno burezur batei bultza indi hau. Eta ematen zuen barruan objetun bat zaukala. Ez
dakitena nula da. Hemen... Horko joan zeon dauzte talde ontara. Zerbait da... Asko zirekiagoa da beste Dark Soulsa baino. Ze bai, adez, lehenengo Dark Soulsean bi edo hiru toki euskatzu juteko hasieratik, baino nahiko lineala dira, baino hau esan mundu irekia da. Grafikoki kriston saltoa da. Bale, hor ondartzan da biltzate alien moduko horiek. Zero Dark Soulsek, ba, bueno, ez dizuzaten askotan nondi jumertzean. Baina, jolasa beha jartzen zaitu bidean. Ze nivel gehiagiko toki batera jute mazea. Hauen la puta. Hori, toki maia hundiako toki batera jute mazea, bueno, ez dezu etzea bizirik ateratzen. Beira hor zerbait dago hartzeko. Buru hauek argia daukatenak uste eta objetu daukatela barruan. La hostia, desartu da. Hor dago. Runa dorada, vale. Arima batzuk. A ver, runa, momentuz arima deitzen jarraktuko jo, zeia ohitura handia alako Dark Soulsetik. Flor aurea. Ze koño da hor? Ez dago itxura honik. Hace choripilla, ¿no? Visiones de qué bonito, ruinas. Gaztelua joan behar dauna hori da, orgoiko da, uste. Ala ulertu, behintzat leheno esan duenakin. Fragmento de ruina. Runa dorada. Dordoka. Zu uste zuen dordoka honek erasoteko digula? Ez. Zeurazki hori akatuta materiala lortuko dituzu, baina... Imaginatzet uretan...
horra itemat, ito ingo zehala, darzoz da bezala. Beldurra bateit oso gorra alima da, 1600 runa dauzkatelako. Ez diot ez zarek entzun. Albeiratuko... Ostia, azkarra da. Loin behituko dut zer dan hori, baina guazen amendik, ze... Toki hau... Prueba con perforación. Vale, ulertu dut, esan nahi du. Txiste berde bazan. Bueno, amendik artengo geha, ze antzematen da toki hau ez da nivel ontako. Ezagun nuke. Eta berzeman diuten... Ez hau ez diute eman... Hau eman diute... Huevos de pulpo de tierra. Oiek izango ya pulpos de tierra. Vale, gora jongo geha. Por cierto, mapa... Imaginatzen mapan gero gauza gehiago agertuko diala, ez? Eran batean goala desblokeatzea tokiko, zera... Mapan, baina mapan gauzak agertzea. Ez hor bezala erdi utzik. Benetan asko sentitzete, zera, zahatan zuten bazute fondotik. Kasualidadeak gaur, justu gaur, hilebeten ja zuzenekoan deure kanaltik ingabe neon, eta gaur jarri da horretan. Maiuakin. Bale, behingo deuna da, hemen goiko zelai hori, zelai hau bizitatu, aztertu. Jode, 40 gesten da, 40 FPS-etan momentu batzutan. Txarrena hori da, ze, esaten baina zu 40 konstante eta bilela, ba, bueno. Baina, 60-tiko, 50-tik kolpera 40 gesten danean, barbaritatea nabaritzen da. Bale, argi hori izalaizke esaten diguna, lehen esan diguna argiak bidea erakutsiko digula edo horrelako zerbait esan duta. Bale, hau, zea dala fijo. Nola da. Erremintaria. Vale. You're tarnished. I can see it. And I can also see that you're not after my throat. Then why not purchase a little something? I am Kale, purveyor of fine goods. Vale. Hau katalejua dira, darzuzeko askotzean ibiltzen baina. Gauzak sortzeko. Agian fletxak eta fabrikatu egin dituzke. Selling wares as the land has been tainted by madness since the shattering of the Elden Ring. It's only tarnished like yourself, who keep things from drying up entirely. Let's say you're a very welcome customer. Astoak pixa lepo luzea dauka, ez?
You know, if you can spare the runes, you should buy yourself a crafting kit. A crafting kit allows you to make basic items on your own. Essential, really, if you intend to survive out here for any duration. The kit costs a bundle, and I admit I do take my cut. But the important thing is that you survive. Every customer counts. Vale, hortaz kit bat erosi egingo dugu. You know, if you can, you should buy yourself a crafting Gauza essential. berdina. The kit costs, but the important. Vale, hemen ikusten da Xekin zeroz. Ilaizkitzun. Flecha de hueso y plumas. Saeta de hueso. Piedra luminosa, carne curada vigorizante, carne blanca vigorizante. Frasco de agua bendita. Nik uste igual fletxak diala. Fletxak beti ondo tortzen dira Dark Soulsetan. Vale. Eta momentu zola utzikoet. Ez dena hi. Goodbye. Refortzatu hain zugiten duzu. Vale, gauza begitzen espatak, nuen ipintzen du nola eskalatzen duen. Vale, fuerzan D eskalatzen du eta destrezan D. Provoca acumulación de... Epa. Habilidad desenvainar. Habilidad de los asesinos de los territorios de Nagar. Envaina la espada y manténla a la altura de la cadera en posición de alerta. Bale, eske, bale, baina hori iteko zea berdezu. Ez eukitzea eskudua. Ego bi eskutan hartzea, espata ustet. Baina hori ez dut almatzen. Txan, behitu, eske ja behitu ingoet. Vale, Y sakatuta eduki. What? Ez. Vale. Y sakatuta eduki eta atakea eman. Orduan habilitate hori izango da. Hau. Eta baina urdina jetxe egiten zait. Eta hori bai. Vale. Baina zentzu dauka. Gara bizan liantea da hola. Eta... ez dakit. Vale, hori bosa da. Ardiakatuko dute zurrak emateko, fletxak egiteko balio dut. Joder. What the fuck? Vale, me noto. Komeni hemorragia sartzea. Epa. Nire pentsatzen atzeraino atakatuko zen. Anda, ja. Kakizan.
Hala, azkenengo zenbait. Igual momentuz pasoin beharreko boss bat da. Igual momentuz pasoin beharreko boss bat da. Eta gero, etorri gartzen. Alare oin etorri beharko nezona, runa jasotzera. Ba, bueno, lehenengo eriotza, hau izan da. Hemen dizan. Jo, barbaridad ralentizatzen da jolaz. Claro, streaminga egiteare ez da apatazio. Ba, ondo, jolaza oso ondo dago, jolaza danetik, baina optimizazio asko falta zaio. Eta zuzeneko egiteak ez du launtzen, ze horrek errekurtsoak kontsumitzen dituta. Baina bai, txartel grafikoa ez du topera aprobetxatzen eta ez da prozesaiua beraz. Alde hortatik ez dute ondo optimizatu. Ea, ateratzen dituzten partxeetan hori zuzentzen duten, baina bueno. Baina, bueno, jolazak itxura oso nauka, grafikoki oso ondo dago. Eta mundu irekiana neko interesgarra da. Guía y guardián para aquellos que regresan a las raíces. What? Pentsatzuet tirolina olako hostia bat izango zara. Yes. Samurai aukeratu zu... Bai, azken finean gero pertsona desberdinekin ibiliko naiz. Esanaet. Uepa. Orain samurai aukeratu dut, baino... gero partida bat egingoet zeakin, magoakin eta... Normalean aldatzea gustatzen zait. Gaina behin baino gehiagotan pasatzen ditut Soulsak. Hortaz, lehenengo samurai aukeratu ez, ze katanak bastante gustatzen zaizkitelako Soulsetan. Baina, bueno. Vale, ara seinalatzeit. Ez da tirolina horrelako zerbait ditu. Markatzen diten tokira joan ez. Aber zer da. Noletzen zioten el señor de los anillos zen telefonistari. Foristakit, Nola hitzen zioten ba. Elden Ring. Ai. Hori tipikoa baitare bestia zea. San Valentinetan... San Valentin egunean jartzea Samen argazkia eta San Valentin. Zemoz jokua? Ondo, jolasa bera ondo, baina ondo optimizatu gabe. Baina, bueno, From Software da. Honeatik ezaguna da. Beraz, espero eurungo ateratzen dituzten partxetan, ba, bueno, soluzionatzea. Hau, la puta.
Baina, bueno, jolasa oso ondo dago, grafikoki antzematen da. Bestekin konparatu salto bat daola. Ni baina bat gehatzen zara. Eta artistikoki eta zera antzematen da. Bai PC da John Liz. Hemendik etxiera zeon, beraz, hemendik jungo geha. Eta ero, krafteoa bezala gaude, hau da, materiala biltzen jumertzea eta gauzak krafteatu ditzazketzu, adibidez fletxak edo horrelako gauzak. Erosi ere laizketzu, fletxak eta, baino sorture inditzazketzu. Catacumbas del esqueleto tormentos. Una muerte digna supone regresar al árbol áureo. Pensaste izango dela zuaitz gigante hori da ona. Ten paciencia hasta que llegado el momento sus raíces te reclamen. Vale, berdina zaten. Txaina mugikorrak zeun dute. Putakumea. Vale. Eskudo ateatzetan. Bicho raro. Resina de raíz. Bueno, resina horietako bat izango da, imaginatzet espatari zerbait jartzeko. Zeiten dio. Bez, objetua sortzekoa. Zer raro egiten da hau Soulsetan salto inalizatea. Vale. Bloqueada por algún artilugio. Vale, invokatzeko zerbait da. Cuidado con manada. Baitara entzun dut, jolasak zeiten dula. Lehenengo aldiz, aurkari batek habilitate bat ere... Kontu, sangraua sartzen nahi zeiten. Lehenengo aldiz erabiltzen duenean habilitate bat. Zeiten dala. Esango et. Ralentizatu egiten dala jolasa, imaginatze shaderrak edo kargatzen nahiko ala. Eta gero hobeto deo joala. Hori bastante ridikulo irutzen zait, jolas... Zeatek shaderrak hola kargatu arte ondo zibiltzea eta... Baina, bueno, fra uso behar da. Konsoletan ondo de puta madre jongoa. Menudo asko. What the fuck? Vale. Vale, korrika egin behar dugu. Eta eskuina da zantu. Horratzean zerbait dago.
Vale, tipo horrekin duen bezala eskuinetik jongo gara. Gusto parlante hola. Bakit zer den hau. Dark Souls 3 evazion. Hello. A ver. Hemen, pixkatzeagoa da. Dark Souls 3 nahiko graziosoa zen. Hale bira, barra, itzaldu egiten da. Denboraz funtzionatzen da? Bale, ez. Ikutzen maezu berriz, igo egiten da. Bale, hemen nora joan behar dugu, eskuinea. Ez harritu olako batean, eskuineak kruzatzen deunean, aurkariak egotea. Arreskiaren nora ikusten. Bale, hau da leheno dispatzen ez hitzaiguna. Hello. Bale, honen atzea jongo geha, ze hortik gauza haude. Bale, joiten diogu pesteko. Mariposa en llamas. Mariposa en llamas Dark Souls 3 zan, edozen tokitan zeiteko baliozu, antortxa pizteko. Mierda. Kakazarra. Nahi nuen zua piztu, baina gainera saltotakoan ez da higo, ez da gizeatik. Bale, hor trampa dago, hor zea dago. Enboskada dago. Bale, junberko gea urrutitik zea botatzen. Fletxak edo botatzen. Bale, hemen eskuineta zan. Jakin nahiko nuke nolan posible zeitea. Eskuduakin egon da, hemorragian nola sartu idan, baina bueno. Hau horrelatzea gustatzen. Haukendu, hemen gustatzen zain nahi. Arkua, haukendu. Hola, puleatu dituzu. Destral bifurcado. Arma izala izke? Bai. Gutxi hau kentzen du. Bale, hortaz, amendik aurrea zan. Oenzua. Eskuina gana. Itzali ingo duaz parece. Bueno, gaina honea torre berde, izari man bila. Coño, bate matakatu. Vale, jetxita dago. Hortaz.
horrela jote, emboscada da honean, enberdezu urrutitik banaka erasotzen jun eta banaka erakartzen jun. Bale, hor beste bat dago. Hace puntería. Vale. Aduccio. Ignores. Eta hemen bat dago. Eskuinan bada, nahi beste bat dago. Nola ez dagoeten biakin batera borrokiteko goi. Honei fletxa otatze jot. Eta bestan aurka bait ja borrokaitet. Vale, listo. Kontuz zer. Vale, hortaz, hau garbituta. Gauko manada. Vale. Ai. Hortaz hemen goitik izan ba, oain garbitu deu, leheno. Así que oain inok ez luke honberko hemen. Tipa nola sortu da berriz. Hauek gezia botata gainera akatuz ditut. Ez bat berago da hori. Bale. Amengoak akatu ditut. Bale. Amendik igual horko atea irekikoa. Bai, alamaten du. Horko atea ireki dara. Bale. Behiratu ingo deuz zer daun, ate horren atzean. Bos bat dago. Hortaz, gehiago esploratuko da hori, eta bos horta, errez etorri gaitezkenez. Ze baina atea irekitzen dezunea mekanismoa, normalean irekita mantentzen da, Soulsetan. Orduan, esploratu ingo dugu, eta horrea juteakotan jungo geha jazeakin, pozio guztiekin. Bueno, bi alak deitzen dira beraz. Uste Bloodborne bi alak deitzen ziala. Hemen dator. Eskutatu iten naiz hartara etorri beharra dauka. Really. Jode bestia dagak botatzen. Astuna. Cenizas del noble errante. Invoca los espíritus de 5 nobles errantes. Poses 1, almacenado 0, 6. Vale, magia bat dala zan nuke.
Bakarrik hemen zenizaz deitzen du. Bestetan pergaminoak ozianak. Bale bat, teorian... guztia indeu eta 5 hortara jomerko dinateke. Jo, ralentizazioa dauzka jolasak. Bale, behiratu ingo deu. Baina, bueno, hau boss bat dala... Hemen eta txinan dakite. Hau zezaten du mezua. Kreatura de mala guru más adelante. Vale, sendatzea jongo naiz. Eta horra jongo gaude. Egia, ben, hacer que pase el tiempo zeon eta gauare badago hemen. Egun gau zikloa uste da hola. Ez dakit horrek mekanikoki zerbait aldatuko duen jolasean. Perro, guardan, funeraria de Albor. What the fuck? Hostia. Robota ematen du, ez? Anda ya. Giratu. Pentsatu dilin naizela, Tio. Atake bat indit instantaneamente beste aldera beira izan, eta giratu da nereana instantaneamente, hasieran. Eta ero zuana eskapatzeko ez dakit. Hau, zenbat eta urrutia hojun niretzat txarro da, giratze bere inguruan biratu berbaet. Hora de soltar. Toma, hostia. Joder. Hostia, berreskuratu ere dut. Ze berriz hiltzen manitzan galdu egiten ditun da. 2006 Erruna. Es que... ¿Ves? Nola egin duen? Bestaldea behira zion? Eta instantaneamente giratu da. Ui. ¿Ves? Instantaneamente egiten du.
Espata... ez, pentsatu eta portu intzaiola espata. Beira, habilitate hau da. Ezin da skidatu. Instantaneamente egiten du. Ez dakit, hori itetenean zeurazki markatzea lagatu eta urrutiratu derunkoet, eta zai egon enkargatuta dagoela kentzea. Hau da, habilitatea kargatuta daukala, ze... Hau da, bere albo batera jute mazeare, instantane, pum, kolpera giratzen da. Eta gainera ez dauka, animazioan bato ikusteko botatzera joa dela. Hola dago, eta derrepente, pum, lurrean dago. Horan, inberko nahi zaurazki urrutiratu. Urrutiratu, baina zena, denbora ustean iesi joan habilitate horrekin da honen. Joder. Ai... One shoteatu ino. Hala, guazen berriro. Eta eskuduakin ibiltzeak ez zait irutzen. Gauza handirik tako balio itela. Mezuan nahi dut irakurri, askotan pista duten dira. Vale. Joder. Venga ya, tío. Ahorita se pala, vale. Vale, zua botatzen joan. Osea, abiaura baten ari da giratzen. Eta errepente beste abiaura baten giratzen du. Fletxasko ez dauzkat. Atake hori ez dut. Ez zaipate justua irutzen. Instantaneamente. Eta hor mini abiaura baten zatorren, derrepente indu. Saltoa bezala eta pum, instantaneamente. Ahora, eskuduak inprobatuko tain, baina ustet gauza gutxi defenditzen dula. Eta ez dakitena nun koño igo behar dituten estadistikak? Hemen dator habilitatea. Ez? Instantamente saltoa bezala egiten du gainera. Vale, korrikaina. Zu normala naiz. Vale, korrikain leizke. Hori inberda. Habilitate hori egiten daukanean, korrikain bestaldera.
habilitate o mekanika pixat ezberdina dira Dark Soulsetatik. Bale, beha, hau adibidez. Korrika junbertzea, ies egiten. Bale. Aiga ikisten. Vale. Ai. Demora egeztit eman. Hori banekien lehenengo atakea ebitar non. Ez noa ba, gaur, hau amaitu arte. Let's go! Baina, bueno, hemen bakigu gauza bat. Behaien fokatuta korrika elaizkela. Ze hori izango nuke Dark Souls zaharretan etzeola. Zerbait gertatze ote da lau estatuak apurtzen baitu. Estatuak. Lau zutabeak. Apurtze baitu. Kamara zeatik endu zait. Vale. Probatzen nahet. Apurtu daia estatua, o zutabe haure. Vale, zer ez da gertatzen. Atze, urrutiatu. Vale. Urrutiatu. Vale. Habilitate hori nun ezautzen. Vale. Iesein berda. Oina aprobetxatu behar da, hotzeko. Kakazarra. Lehenengo bira eskibatu baina bigarrenaz. Bale, tente jartzen da hori, habilitatea zaten tena zaila zan eskibatzeko korrikaz bazu egiten. Neiko ona da horitea hau. Hau botatzen dunean, gesten tardatzen honaki. Hori ilaizkeu, bastante atakatu. Ni uste boss honen trukoa hor daula. Eskibatzen jun eta tente jartzen dan hortatik berriz esertzen tardatzen dunean hor kolpeatu. Zeneiko kolpe bastante debalde eman laizketzu. Hora nahi. Vale, bizitzardiak enduta. Lasa hartu behar. Vale, berriz, hau. Hau. Vale, eraso hau. Vale, lau kolpe eman, eta bastante kentzen dio. Beste bi eitema beste bat eitema jo, ja normal julaiz ahal izango geha akatzea. Nik uste, Zu hauan. Hemen dator. Ez nahi arriskatu. Berriz egin arte zaion gogea.
Berriz altxatzen da. Ostia, pentsatu blokeatu egin da. Pixka blokeatu egin da, baina bugeatu bezala egin da, pentsatu. Bale, boss honena, boss erreza da. Mekanika harrapatu hartziozula, truko anuntzio. Eta zan, habilitate hori altxatutakoa eskibatu. Eta zeaiten danean, botatzen duenean orduan aprobetxatu. Bale, mandi. Hauek. Pentsatzen hori magiak izango jala. Buena suerte. Prueba contra 0. Betiko txisteak. Bale, ba, boss bat egin da. Alare irutu zaita boss opzionaletako bat zala. Alako mini raid monko batzu. Horrein azira ditzulia. Epa. Bale, ba. Ez da egiten horrek ze seinalatzen zuen. Ze alde ontara zan, baino... Auskalo. Ardo, maiten egon berdua habilitatea igotzeko bizitza eta hauek. Azirako fulanoak ingo du, bala. Aunque esan dit ez... Bueno, ez bezala esan dit, Ara, esan dit gaztelura juteko, eta jonberko gineake, baino... Bidea aurkitu behar dugu. Boss hori hor da bi. Txiruel da horrek izan grazietik. Jolaz euskar ralentizazio batzuk. Eta bildurra mateitze. Hori boss baten borrokan eitea holako ralentizazio bat eriotza izala izke. Orduan. Pixkat preocupantea da. It's time you set up to castles if you seek the... It's time you set to castles if you seek the Elden Ring. Gaztelu hartara izan, da. Galdera, nondik joten zehara? Arben eskuinetik behiratuko dugu. Ostia, hor zerbait handia abil, egaztin bat. Beira hor. Ara hori etxai badala argi dago, ez? Halako xagu xarmaukoa. Hemen salduna dabiltza.
Bueno, ala ematen du. Hau tutorialeko bossa, bueno, pixkat erresagoa, baina antzekoa emateu. Zerbait hartu baina. Ez dakit zer hartuko. Eta fletxake fabrikatu behar ditugu, ze... Bastante ondo tortzen dira, leheno ikusi zuten bezala aurkariak puleatzeko. Ah. Momentuz hau erreza da. Jo, eskeleto hau tonteria da, baina zaila dira, apurtzeko. Hemen pasa izan bada. Fuera de la arboleda. Ahora ziegaren bat izango. Otzoak, ematen dugu gaina, otzoak hilin dituztela, ez? Hemen zauden soldaduak. What the fuck? Da, errezak. Aztu zait deskantzatzea zua. Zeiteko. Sendatzeko. Sendatzeko ez, bial gehiago. Bale, hau alfa esan ze askoz gehiago aguantatu du. Tarroa. Piedra luminosa, menongoa. Runa. Luciérnaga plateada. Vale. Kolpe bate zagatzei dut. Bueno, baki borratzen zer daun, baina hori momentuan ene joa. Zena, jo, ezke lau mila eta 600 runa, euskat, hori hasiera partean maila bastante izaten dira. Hortaz, igotzean mailaz. Eta hortako, ulertzen dut gaztelu hortara joan behar gehala. Eseritzen geha. Hortaz, memorizar hechizos. Zeatik ez dauzkat. Igual ezin detelako
Ez dakit. Ez dut oso ondo ulertzen hori zertago da. Hemen ezkarretik behiratu ordek. Ea baldaun. Bale, irutu zaiz atetik atzetik zehitzen ari zitzaigula, baina ez. Amendik ona, amendik ona. Ez. Bale, zer ez, eskuinetik jumerrea. Alde hortatik. Oso ezberdina, ze beste Dark Soulsetan bidea oso markatuta oten da. Aldiz hemen ez dago bat ere markatuta. Mundu ireki estiloara. Gustatzen zait, Dark Soulsei zerbait ezberdina da, oin arte era batera ohituta. Hau zerbait ezberdina da. Bale, ematen du tipo hauen kanpamentu hau dagoela. Txoin horre etxe bat dago. Har zer da honetxean. Ez etxea ez, harriagia. Bale, hau zen. Betiko. Eba. Akatu indet eta zea maten zuen. Materialak emate izkitzuten nola esaten dia... Jo, nola zuten izena. Gekoak. Bueno, ni gekoak deitzen egon bentsat. Se necesita sigilo delante. Fletxa askoz dauzka, baina bueno. Bale, bazparejo naiz banaka erakartzen. Ze naizerako fiatzen hor jende gehiago egotea eta ero... Kakazara, azkarra egin dut salto. Dark Souls irutik ohituta nago. Cago en 10. Beti eskapatzen ezkite. Ruinas de la puerta. Petza materiala zala hartzeko, baina ez etzen. Arzon hau, teorian aurkari hau ebentzat oso errezatia. Kakazarra. Orain bai zeurenez liatu etela. Har noraino jarritzei da. Zema dia... Oh, bastante dia.
Vale. Eskuina etorgon ez pixa. Etorri. What? Pentsatu da gatu dutela, Justu batera la bizitzan. Hemen beste bada. Eraso fuerte botatzea bai da kagada bat. Zeski bat zeitut. Pero atzeko atake fuerte aiteiet. Vale, hor argia dago. Esan diguna gidatzea ditun argia. Hostia. Kakazarra. Non aterako beha hoen. Último retraje visitado. Ahí va a ser raro. Horrela agertzea. Zeleno hil naizenean etzian agertzen horiek. Vale, kobatik ateratzen ja. Ezkerreta. Vale, hau hartu egin da. Du daukatena da, tipare trompeta jotzen hau berriz hauek etorri ingoia ara. Bazpare bakarri daudenez, hiltzen jogonez. Han objetua geratu da? Bai. Kaskoa... Por cierto. Gehiago mate dute babesa pixa, baina... Zekara, oindik nabil zeakin, hasierako erropakin nabil. Kukriak... Kukriak ustet botatzeko ziala, kutsia. Gezkiz banao. Ez da izatik zila guat. Oso recto. Xatatzera jarreta, komodo dut. Hor soldadua da, baina ez diten beste... Preokupatzen. Lehentan jongo ea ona, berreskuratzea gure zeak. Runak. Trompeta, ez dute jo. Trompeta jotzen duna uste bat daula hor, erdian da ona. Beraz ona litzake hori. Lehenbailen akatuko du. Banaka nahi dut ze maiudunak asko jotzen zuen. Torri. Mira, takau. Zeatik ez da. Eraso fortea sartu. Lehenengo erasoa, bale, ulertzen da, lurrean dago, eta zera, bigarrengoak sartu gara zaukan. Diatente zeon.
Hemen dago, ez? Bai. Ez? Hor invulnerabilitate frame batzuk ematen izkio, baina asko behaiei. Jaikitzen nahi dian bitartean. Nere ustez gehitxo dira. Hor bi daude. Ikusi nau. Torri. Txakurra nagorra bara uste badaukatela. Txakurra. Otzoa gehiago mateu. Vale, hortu zerbait badago. What the fuck? Vale, hau ematen du hemen dagoen indartsuna dala. Pixa toki gehiago daun tokira. Ez nahi inun atazkatzea olako tonterin bat. Venga, ja. Ara atake horititan 3 atakeena. Bizkarra hartzeko behai. Horia. Ostia, bizitza hauka, Atake fuerte hori indiot eta eren bat kendu diot. Beste dena... Vale. Ez da egongo eta berriz berdin egin da akatuko dugu. Vale. Bueno, kolperatea geratu da, praktikamente. Bez? Hau, altxatzen ari zala kolpatu ahal izan diot. Beste ez, baina hau. Ez dakit, hori arrara da. Vale. Makurtuta jonda ez dia enteratzen. Ondo dago jakitea. Vale, hande eskantzatzeko toki bat dago. Vale, turuta una hor dago. A ber, kolpeaten akatzen deun da hartara besteena ja lasai julezkeu. Perfecto. Arkatuta. Ez da abisurik ja. Beste ikasako joane. Oin hartuko dugu, hau akatutakoan. Lasai behiratzeko zer dago. A ver. Mapa. Oh, de puta madre. Vale. Hemendik atera gea eta junga katakumba honetara. Vale. Cueva de la Arboleda, 8ak zaudenak. Hemen beste zerbait daula ematen du. Ruinas de la Puerta. Eta etorri bergea ustet ona. Gizkiz bana.
Vale. Zona hau aztertuko, hemen soldagoa gabiltzat, seguru gauza hau dela. Kakazarra. Makurtzea nahi nun da, nahi gabe txiru belta indet. A ber. Soldadu hauek Dark Souls minimo bat ibilizeanean oso erraza dira. Ze atake fuerte hori teizue eta eskibatzen dezu eta ero atzea harrapatzen diozu. Por cierto, hemen bideo bat E2an ez dakit nune ontzeanean zona hause zan. Eta hortik jesten zan, amendik, sigiloan, akatzi zituen da oinak akordatzen da, izea honekin, karro honekin. Leheno ikusietenean, esan dut, joan, nondik horatzen dit karro horrek. Karo, hortik jesten zan, aitzoietatik. Zeu da joan naiz. Portzeto, nerekin ez espero oingo horatu naiz da parriak eta zea, Parri antzat da oso txarra naiz. Eta baina daun lago honekin, puf. Parriak egiten hastea. Bon, laga baino gehiago ralentizazio horiekin. Maial. A ber, arma bat data. Ezin dugu erabili, destreza berdulako. Baina katana baino hobeago dala ematen du. Vale, destreza 18. Vale, zona hau pixa garbitu dugu. Ez naiz eseriko hemen dago ontzean, hogeran. Baina piztu egingoet, ze hiltzen maia gero jun gaitezkelako bertara. Bueno, uste hiltzen maia honea torriko gineapete. Eta hemen gehiago inspekzionatzen dut zona. Ze zeuru gauzala haitu dela. Bueno, bat beheraka hemen da onzea, jetxiera. Baina jetxiera horta sartu aurretik behiratuko dugu goian, zerbait utzitan. Vale, ez... Hemen zertzen. Adquirir materiales. Fierba. Bien hecho. Vale, hemen beste kofre bat dago. Zeituan nagarituet joengo zila, ze azkarregi egin dut eskiba. Horri da azkarregi egin dut, baina bueno, ondo ateratzen. What the fuck? Espadón de juramento. Ezin dut hartu indarratik imaginatzet, bai? Vale. Hori gerlaria hoite mazu, indarran estaistikatik jungo dan pertsonaia, ba, arma bat ja azteko. Observación. No esperaba eso. Bala, hemen nola argi pila bat dagoen. Esan diguna gidatu ingoa ditula horrek. Ah, beira, hau da.
Bera zen da ono, leheno akatu deuna bezalakoa. Behera jongo gara. Aber zer daun, behitzea. Bestela zona hau, ezagun nuket, ja ikertu deula. Joder. Leheno hemen pasan nahi zenean, ez zaizkit irutu eskeleto horiek egotea. Agian zerbait esan nahi dute? Mariposa en llamas... Interfazea gustatzen zaik jolazena, oso garbia eta oso elegante egin diote. Bazpare bi aldeta bitu. Ceniza de guerra, pisotón tormentoso. Cuchillo afilar. Cuchillo afilar beste zerbait da, ez da arma. Eta... Gero bestea... Magia o... Ez da hau? Puede usarse en todas las armas, cuerpo a cuerpo. Pisotón tormentoso de calidad. Otorga afinidades y habilidades a un arma. Gazke, bastante gauza aldatzen dian amateu. Eta hoiek, ulertu arte nola funtzionatzen duten, pixkat ibili beharko gea. Ez que hemen zerbait dago jakintzazu da. Ematen dunez hona jomarga, zik horra jongo gara. Oinengo eta orgoian deskantzatu, hogeran. Zati hauzka lau bial. Pizteagatik ja lau, kargatu itizkitzute, deskantzatu gabe. Ez da itena olakotan besteak, nik ikustetenean, hori jokalari bada, tipo bat da bilena. Nik ikustetenean beak nik ikusten hau. Bale, arek saltatu ingo gula. Dakiu hemen eta txinan edagakite. Bale, nahi eta haude arkeroak jarrita. Juntzaitezen hori, horra, goiti saltatuko izu eta besteakin borroka atzena izan bitarden porkulo emateko. Eta egingo deuna da. Ez da iritsi. Arko gutxi hauzka eta ez dakit nola fabrikatzen dira. Mierda, ez daukat arko, ego fletxarik. Bale, hemen dator. Atzeraz, ez dena arkeroa dauden tokian borrokaino honen kontra. Gaztea, etorri. Bueno, gaztea. Precisamente gaztea azken bat den dala. What the fuck? Habilitate hori? Bale, hona importantea da kolpe bastante matea sangraua sartzeko.
atzera. Vale, hor sartu da, sangradoa. Bizitza erdiraino jesten zaionean, ez bat ateatzen. Venga ya. Habilitate hori imposible izango eskibatzen? Joder. Zein aizeit fletxa botatzen, horre fletxat iritsi zait. Vale. Kagazarra. Begiratu erdena nola fabrikatzen dian fletxak eta. Ze badaukat... Zea... Nola esan nuke. Erosita badaukat, baina ez da asmatzen nun fabrikatu. Guztion txarra da, guzti horiek esnatu diala. Sortu diala. Ahí ba, animazioa. Hau lehen hotzeon. Hau izango harimekin habilitateak igotzea baimentzen duguna. Traveler from beyond the fog. I am Melina. Zaldeakin hau lehen etorri da. I offer you an accord. Akordio bat. Have you heard of the Finger Maidens? They serve the Two Fingers, offering guidance and aid to the Tarnished. But you, I am afraid, are maidenless. I can play the role of maiden, turning runes into strength. Vale. To aid you Por fin, in maila your zigo gal search izango for da. the Elden Ring. You need only take me with you to the foot of the Erd Tree. Then it's settled. Aceptatu. Summon me Ez rechazatu by da zertatzen da, grace baina ez. to turn runes into strength. Momentuz ez dene probatu. Ah, another matter. I bequeath to you this ring. Eraztu bat. Ah, zaldiana. Use it to traverse great distances. It will summon a spectral steed named Torrentera. Torrent. Torrent has chosen you. Torrenta. Treat him with respect. A ver. Neska, itxoin. Harimak hemen daude eta. Portzeto gaua egin duen. Subir de nivel, vale.
Bale, bigorrek osasuna igotzeit. Pare bat puntu. Destreza. Mente zera. Vale. Eta aguante. Eske bakarra igotzeit. Osasuna nahi hoet. Hasieran igo izaten diana osasuna eta zure armari dagokiona. Kasu honetan destreza dela. Zer nola katanakin joango naizen, bardoan destreza. Igotzen dugu. Vale, hemen ez da zerra. A ber. Nola cojones fabrikatzen da? Non fabrikatzen da? Eske ez dut hori ulertzen. O mongola naiz? Estado naiz, mensajes naiz, multijugador, sistema, equipamiento... crear objetos hemen. Baina momentuz ezin dut. Si esan ez dit ba, hori erosizkeo egin ahal izango nola? Agian paso itet, eta lehenko hauen atortzen ez saltu, da, igotzen badan nire pertsonaia. Bueno, behak agatzen maizkit. Nezke esako. Eta hemen bi gehatzen dira, bat hemen. Entzun egin dut ja atake egiten zijoala eta... Listo. Hain borroka irizkeu. Ez da ize puntutaino mereziun. Eskuda dukitzea ze... Tio, no me jodas. Hemorragiak hor sartu zaio. Vale, espatatzen dut. Se acabó. Bigarren hemorragia sartu diotenean. Hombre, el Hander. Agur. Ba, ez que hori aputada. Zeinen nahi du ikusi guain, gameplaya justu behai spoilerra ite maio. Por txerto, zaldia inola gehitzen zaio. A ber. Agian eraztuna jantzin behar da. Ez dago eraztunik. Beste Dark Soulsetan eraztun entzate hori nite zantokia, baina orain ez etzemateko. Hau kendu itet, eta hemen jarrikot eraztuna. Vale, zaldian kontrola hona da. Vale, doble saltoa da. Ez que... Breath of the Wilden ibili naiz azken aldean, eta zaldiana kriminala da. Nola... A ber... Bekin... Vale, oso ondo, baina zalditik nola gestentzea. Vale, X eman da, beraz.
Piedra de forja horiek izango ja mejoratzeko espatak, baina momentuz katana hau mejoratzea ez da nien oso ona. Ez que DD eskalatua dauka. Indarrakin de eta zeakin esangoet. Destrezakin... Destreza, imaginatzen trebetasuna izango ala. Itzuliko genukela. Ez bate fietzen tipo horrekin. Ez tipoaz beraz, baizik eta zerbait egote da. Ez. Zaizuet? Joder. Zendatzea nahi duen eta zaldiak deitu jo. Hola. Zaetak berez lehenago intzatzea izaten zian. Arkuan zatez baizik eta baiestantzat. Oin ez dakit. Bara, oin ikusten, igo indetan ez, atake batez akatzea ditut. Bate hon txoitxoak behatzen da, errexena izango dana. Listo. Fabrikatzen ikusi berkoa, ze ez detuzte amendik askora jarriko dutenik fabrikatzean. Semiadora da ustetzea dela, fraskoa mejoratzeko. O erabilpen bat gehiago, o erabilpenak hobeagoak izatea. Hau da, bizitza puntu gehiago berreskuratzea. Egan egiten duten otzoa gala. Airean etorri di. Bueno, airetik agertu di. Zifen lehen guztuak izango ja. Eta referentziaz bezut harrapatu, esan detenana, Dark Souls gehiago jokatu bezut. Bati bale lehena. Bale, hemen argia honez, hemen zeurazki zeango. Hogera o... Joder. Vale. Vale, hor bat ema dago, NPC bat ematen du hitz egiteko. Llave de espada pétrea. Everyone's been grafted. Everyone who came with me. They crossed the sea for me. They fought for me. Only to have their arms taken. Their legs taken, even their heads taken. Taken and stuck to the spider. Did you know? If you're grafted by the spider, you become a chrysalid. Vale, armiarma hori boso bat izango. When you think about it.
on your own, are you? And heading to Stormvale Castle? Enticed by the one in the white mask, I suppose. Ez, nahi arma gutxi You've baina. come to be one with the spider. Well, that makes us two peas in a pod. But I don't have your courage. It's scary, you know, having your arms cut off. Or legs. Or your head. Hombre, I nahi ere want to bai, be like everyone else, but I'm just too scared. Ez dakit. Ez zait I'm gustatzen nothing nahi but a craven. gorputzen partean, nahi moztea. Oh, I know. Agian Can deitu you take arraroa, this little one along baina, with you? The poor thing deserves someone braver than myself, and the spirits look rather fondly upon you. zenik dauen magiak Be diala glad you're imaginatzen, baina, company, I think, the little one. It was a pleasure to see you. Oh, can you pass on a message for me? If you see the little chrysalids in Stormvale Castle, tell them I love them. And that, despite my craven heart, I'm sure I'll be joining their club soon enough. ok. I'm finally getting the hang of this whole pain thing, you know. It was a pleasure to see you. Oh, tell them I love them. Árbol. It was a pleasure to see you. Ez. Oh, Si tan solo tuviera tristeza más adelante. Bale, hor da oain hildeun bezalako erraldoi horietako bat. Baina, ez dituzten crear objetos. Ez dut hori oso ondo ulertzen. Baitxoena. Claro, geziak egiko banituzke batei joko neok eta bat eragarriko nuke. Gutxienez, aurreko bi hoietako bat. Horren jutekoan bat bizkarrez harrapatu lehizketan. Hau. Bat utxean. Hori gertatzen da. Berez inguratu inberko nun, baina beste tipa daudenez, besteen kontra. Besteen kontra jotzezu eta orduan ez dezu lortzen inguratzea. Hala, gutxillo. Bialak erabili baditu, zeatik dauzkat lau. Que por cierto, biala sendotu aldetela guztat. Eman digutelako beste gauza aura. Zuber denen, bueno, nivel izigoan naiteke, bai.
destreza... Vale. Lagrima sagradarik ez daukat momentuz, beraz. Baina hain bost dauzkau. Baina ez dakiten aleno lau nauzkan, bat erabiliet eta zeatik laukin jatu nezen. Zalditik erasotu daiteke lauzu. Ekisagi nahi nintzen atakatzen. Zate izutet, ez dakit ideia oso ona izan den, jolas honen aurretik, ze gorria nahon. Ez dakit idea ona izan den, jolas hauentan ibili aurretik, aurreko egunetan, Breath of the Wilden ibiltzea. Zeuen liatzen naiz batzutan haren kontrolak. Bada, hain gorria ez naho, nire blas. Mugi gorrakin behituko dut. Ez naho. Horren kamaran konfigurazioa da. Filtroak. Filtroak. Oi. Bueno, zuek ikusten zaitzu dute. Saturazioa pixka jetxita. Jo, ez dakitz, ez ematen zuen sauna den egola, gorri. Orain epixe gorri agertzen naiz, baina bueno. Kamararen gauza. Jo, esaldiak ematizu, zea bat. Mugikortasun bat eta... Hombre, asmatzen mazu, asmatzen maet, hobetu zen. Zaldirako... Uste... Ona dala, zea, lantzak izatea. Eta ona da, gure bilda, ze lantzak normalean Dark Soulsetan destrezarekin eskalatzeu. Baina azkena gehatzen da. Vale, listo. Asegura el día, ¿no? Hemen materiala da. Vale. Denoko abezelakoan soinutxo entzutet. Imaginatzitena. Vale. Oain eman indit, leno ez. Ordan leno ez nun garaiz hilkota justu desartuko zan. Buen dia. Nondik gaizien? Zuzko hori botatzen. Ez da, bai, honen nagoazen. Por zerto, osasun handat tokian estatua bat bezala jartzen zait. Ikusten mazuten? Hola, bezua salduta hona. Hori zalizkamen atzean zegoen estatua batik? Honegatik? Hemen txe pasatu dugu, ez? Bala, hostia, zango nuke pasatu bindu.
Ara, hemen dizin izait nahi arkoekin. Fletxa botatzen. Hau. Mierda. Ez fijatu turuta zaukala, bestela zean junda hilko nun. Isilpean junda hilko nun. Xausarra. Jokoa increíblea ikusten da. Eta mundu ireki horrek emateio, danetik nazu, toki danetan nazu jun, baina ez da gizu, ematen du hortik jun berdezula, ze... Esan dizutelako gazteluak dut. What the fuck? Ego, what the fuck? Zer da, zera? Zu bata supersoniko egiten? Ah, no me jodas, hori zu baten supersonikotik atera. Hola, ze hori uinoi botatzen. Tiro irnakaz. A ver, momentuz ez dijoa zaila, baina joder. Azira da. Normala izatea aziran zaila az izatea. Me cago en la puta. Ja, hauek fixat astuna izaten aizian eta akatzea tokatzen zen. Zeatik bialak berriz boz jarri zezki. Ez que ez dut ulertzen zeatik kargatzen zaizkien bialak. Ezpatan zerbait izango? Ez? Hori hobeto behiratu gara da, ez dut ulertzen bialak zeatik kargatzen zaizkiten. Beste material bilduta ero bastante gauza fabrikatuak izango dugula erutu zait. Hau la puta. Ah, vale, ansia da holako. Are. Bai, ez da ez horrein nola utzitzen zaio. Bueno, bai, balesta handia. Horretortzen da, bale. Nik ustein betena eskerretik inguratu
eta baiestako tipoak atu. Ze hemen azteman ez hauen kontra borroka. Baiesta daola, hilda nao. Orduan itorre behar naiz, ezkerretik. Baiesta daukan tipoa akatu, eta gero inborroka. Rakazara. Hauen, beti. Xau edo untximauko hie, ez da lortzen ahatzen. Bai ez da hemen dago. Zera... Vale. Lehengonet, lantza una atakatzea. Kakazara. Hori eta. Oain nahi atakatzen nahi besteak ez dit zerreiten. Zia hori, animazio hau iten nahi bitartean. Invulnerablea naizelako, une horietan. Ezbarrekta de juramento. Zanuke lehen hori kutsa baten lortu dugula. Ezin dut nik erabili. Har sigiloan junda, bueno, bat akatuko baina beste enteratu ingoela imaginatzet. Hau akatzen detenen. Bai. Vale. Eta azkenekoa. Pintzezen 2 ordu amazkia dela zuzena, baina ez. 3 ordu amazkietan. Batzutan nolako ralentizatxo batzu bauzka, baina bestela ez da bilgizki, 54, 60 FPS inguruan. Beste mantxagorri ikuste dituzunean, arzi pintzen jendeak. Prueba con atacar. Gracias más adelante, entonces jefe, vale. Boss va a dator, me matan dones. Visiones de fuego. Enemigo fuerte, vale. Vale, bossa ongo da horra aurrean, baino hemen hogera badaukagu. Vale, arima dauzkagu, bueno, arimako. Niveles igotzeko daukau. Bat. Igolezkeu, osasuna. Vale, ez dago, zea, behelainoa. Baina altare bada honean. Hechicero Roger. NPC bat inbokatzen dugu, aber ze mauz jolas honetan. Nola daudan? Kaso ingo dugu. Guazen bosan bila. A ver, tokiak ya. Canta de cojones bosa, Vale. Foul tarnished. In search of the Elden Ring. Emboldened by the flame of ambition.
lehenengo bosa izango dago. Bai, ez? Bai. Zesteak opzionala zian, baina hau. Let it be Margit the Fell. Margit el augurio caído. Hostia, pensatu en mapatik eroitzea zijoala. Deskojonat izan zen lehenengo bosa. Eiraztean egon mapatik eroitzea. Mierda. Casi no. Vale, ja bosa da. Lehenengoak. Bueno, leheno baten kontra indeun zea txakur mekanikoarena. Ono ere bizi osoa erdiak handu jogu, azken fina. Beraz, bai, bosa da, baina ez da Jesu Kristoren zea. Eta ematen du hemen ueko bezala etxeala gehatzen Dark Soulsetan bezala. Eta harin, zea, nola zen? Zea bertzen. Bueno, harima berezi horiek hartu hartzen dituzela gizaki bihurtzeko eta inbokazioak egiteko. Ez. Nik uste tamen eskuduak endu erra dela ze gilipoia da eskuduak endutzea tipo honen kontra zean beste ez dizu defenditzen ez da naiz engantzatuta gertzen hechicero rollo, Cthulhu. Vale, va, ni pegaré kontra. Un bai eskudo atertzeko, espera. Ematen du arma horiek mailu atak hauek. Jode, ez izendatzen uste. Argizkoak diala, ez? Tio. Se abiaura. Magoak gehiago aguantatu erdit bizirik, inbokatu doakoak nahi bat garaitu. Ezin da hain azkar hil. Hala, goa gehi.
Atzeman dio. Ja. Tu. Ja, Roger. Guazen barruka. Ez ditu bi bizparatzen? Estamina guztia kendu dit. Soltu horretan. Hor zea sartu diot, hemorragia sartu diot, ze golpe baten pila bat zertzia. Nei atakatu behar dit. Fokus egin behar dit gehiago. Rogerri baina. Vale, hor hemorragia sartu jot. Baina zer da hori? Duda daukatena da. Boss honetara iristeko suposatu behar da beheko boss guztiak garaituta dala iristeko momentu hona. Ze ala bada behan gauzazko utzitut egin gabe. Orduan. Aztea, guazen barroa. Vale, hemorragia hor. Gaina. Eszenarioan objeto daude ataskatu ditezean abatzutan. Airei gehiago jotzen maio. Tontuan premioa emango die. Oh! What? Atzitik harrapatzea egin daizte? Boss bate? Ya, no me jodas. Nola harrapatu jote atzitik? Hori iznekin leizkenik, Lehenengo boss handia eta ja. Boss honen txarra da, habilitateako erasoak azkar lotzen ditula eta sendatzeko denbora handirik ez dizula ematen. Oain ezpataik ez du botatzen.
Barragia lehena. Nahi atakatu. Zenik eskibatzen baki, baina... Bueno, baki. Rogerrek... NPC-ek ez dute ia eskibatzen. Pasiboki jokatzea. Fokus behari egiten dio. Niretzat hori jodien da bada. Mari gotzea da. Hori... Ez que habilitate horiek... Osa, espata batekin da eromaioakin jotziz instantaneamente. Problema da zirakoak. Besteai fokusite jola eta orduan zeituan akatzen da. Agian gehiagi urrutiratzen naiz eta gehiago gertuago egon behar naiz. Ez dakit. Daukat zerbait resinan bat edo... Fabrikatzeko da... Hala, guazen barrura. Beste behin. Hori eskibatuta. Ni eskibatu bitartean Roger jarrun daiela erazutzen. Nereana, korre bai. Nereana. Parria indio. Igual parria hola. Lurrera eroitzen danean, komeni zait atze aldera jun eta zeitea. Atzeko atakea. Baina maiuka batetek jotzen mago eskudua jarreta daukadala eta akatzen zaitu ia bizitza osoakin. Geldirik ehatzen da. Txarna hori askotan ez dakitela noiz aldatzen duen objetiboz. Vale, Rogerrekin dago. Atzera. Niri. Zendatu.
gutxi falta da, Juan. Ondo egia irista. Bien, hemorragia sartu zaio. Bolsa para talisman. I shall remember thee, tarnished, smouldering with thy need. Cower in fear Bien. of the night. Hau paztaino, justu sartu zea bossa irazietenean. Thee no quarter. Kostata, Saiakera batzuk egin ditut. Bueno. A ber ze eman diten objetu ez zertarakoa. Melissa hemen da. I've been testing you to see whether or Ba, not eske Dark Soulsen this egileena da. truly does guide you, and whether you are fit to From face Software the da. challenge that entails. Garatzaile Seems berdinena da. my worries were unfounded. Torrent had your measure from the very start, whereas I merely pretended. There is but one other thing I can do to offer you guidance. I can take you to the Round Table Hall, gathering place of tarnished champions, Vale. guided by grace. Very well. Let my hand rest upon you for but a moment. Natzean bat emat. Bat borroka nahi izan bosakin zea. Mesa redonda. Ahí va, ze toki bate dago. Oh, this is a rare occasion. I can't remember the last time a new tarnished made their way to the round table. Very well. As your senior, I bid you welcome. Mi superior. It is safe here. You may let down your guard. Allow me a word of advice. As your senior, you are a mere visitor to the round table. Nothing more. A house guest. Yet to Ez, estiloara. Historiare Dark Souls estiloara. Estilora da. Objetuetatik eta zea, eta gero ba, gauzak irakurriz, bideoak ikusiz, ulertu There's artezu. nothing left to say. Historio zaietako. Be at your leisure. Historia honetan parte hartu du George R.R. Martin. There's nothing left to say. Be at your leisure. Geizkiz banao, George R.R. Martin da zeintzun, ez? Canción de Fuego y Hielo, nola da? Bueno, tío. Game of Thrones idatzi zuna. Ah, hello. You must be new here. I'm, well, just call me Dialos. The honor of Dialos. one's house holds little import in these lands. By the way, have you met a young woman named Lanya on your travels? She's my servant, but fickle as the wind. Take your eyes off her for but a moment and she's Canción de good as Hielo gold. Fuego. If you find her, please be sure to tell me. Ez dut ikusi zea hori, baina Be sure to tell Ojo de me if you meet a famatua da, young woman tipo. named Lanya. She's a servant to my house. She's been my companion since childhood. I've lost count of the number of times I've had to find her like this. Honestly, she's such a little tomboy. Be sure to tell me if you meet a young woman named Lanya. Vale, 12 berdina. Vale, odola asko dago, así hor bossen badago. Salto hil leizke? Bai. Vale, bazpara ez de salto ingo. Odola usain duzun eta ara joan. Ba, holako zerbait. Hombre, You're a new face. No matter. It's all the same. Lay out your arms. Let's get smithing. I see you've noticed the chains. Nothing special. I'm a prisoner and these are my chains. I'm trapped by the hold. Undying, smithing for you fools.
That's all there is to it. Eske ez den nahi katana hau refortzatuz ez da katana ona. Esan et eskalatu honak ez dauzka. Hortaz, katana hobeago bat aurkitzen duten arte, nik uste saiatu orgala ez eskalatzen. Greetings, great champion called by grace. I am Fia. Circumstances have compelled my stay at the Round Table Hold. Great champion, would you allow me to hold you? But briefly, perhaps you might share with me some of your lively vigor and your stout-heartedness. Hemen Doing so bigarren will irakurketa grant me the ilezketa. warmth of a champion. And you, I am sure, will bear a Balderkin's blessing. Do you think it vulgar, perhaps? Where I come from, it is a sacred act. Ah, my thanks, Igual great ze izangoa, champion. paktu bat? You are very warm. Bendición del baldaquino. What you felt light up inside you was a Balderkin's blessing. Though it is but a fleeting thing, I am afraid. Come back to me, should you require another. I will take you in my arms as often Paktu bat as you need. izalaizke. Ze gaina osasunan da parean, han, goian. Han goian, ezkerrean goian. Dago hueko bat, karratu bat, eta hori da, zeurazki paktuentzat. Aspektu alde, duzak eso. Vale. Vale, hortik behetik jun laizke, bueno. Hortik nahi dut behitzeak. Vale, hortik ikusi deu, zertzean. Tipa honek ez du hitzetan, ala? Bai tipo isila. Zer da? Concede la bendición de una gran runa equipada al utilizar. Mnemotécnica. Destreza C. Hau ez da txarra, Ez da katana, baina ondo eskalatzen du C. Bueno, hain ondore ez, baina bueno. Daga bat. Momentuz. Ezerrez. A ver, remate jaten, jake ona torri nahi zen teleporta. Vale, a ver, hemendik zerbe da. Momentuz ez. Horta zulertzet, jetxo erko gala hemendik, eta hemen behera. Boss batera ekarri gaitu. Objeto más adelante.
gezurra esan, ez? Hemen objeturik ez dut eta ikusten. Bai, ala izango zen. Ezin gara pasau hendik. Vale, erabilingot. Vale, ballesta. Ok, eta guain zeiten dugu hemen. Ez badeu saltatu erze hartatik. Toki hartatik ikusi deuna. Ate hori zintzen ireki. Horrekin itzein deu, itxura aldatzeko. Irakurri. Tipo honekin ez da bitzen. Oh, I see you've just arrived. Welcome to the Round Table Hold. I'm Corin, a man of the cloth. I teach incantations, the strength granted us by the Two Fingers, and explore the secrets of the Golden Order, so that one day, if a Tarnished of the Round Table Hold should become Elden Lord, I might counsel them, ensuring order regains its proper form, righting rule over men. By the way, do you still see it? The guidance of grace. You do. Wonderful news. Most Tarnished are blind to it these days. You are something of a rare breed. Well, what do you say? Care to learn an incantation of the Two Fingers? Vale, bien encantamento baina. Ni nola naizen magoa, ez diate balio. Bueno, nik uste hemen lagakotela gaurkoz. Bueno, bai, gaurkoz, bai. Igual, ez dakit igual, iluntzen ibiliko nizen, zen. Baina hemen utzikoet gaurkoz, Elden Ring. Gaurkoz, oengoz. Eta, bueno, iluntzean dakit zitalek ibili behartula, eta igual arekin ibiltzen naiz, hau da, arek kooperatiboa nahi deitzea, ez dakit nola funtzionatuko, baina, bueno. Ez, baina, bueno, bestela haren zuzeneko nengo naiz, eta, bueno. Behitukoet, zein da bilen, rai deiteko. Musika kendu zaizue. Baina, bueno, gustatzen nahi zait, pixket errendimendu arazoie dauzka. Bueno, errendimendu baino gehiago. Optimizazio arazoi dauzka. Pena bat dianak. Baina, bueno, zen goioa. Baina, jolasa oso itxura honauka, asko aizik gustatzen. Twitch kargatzen bazait. Eta raid egiten dioten batematik. Bai, ez daino eskerrik asko pasatzeatik. Eta... Store the stream, uste da mendiala. Bueno, inorrez dago. Beraz, ez diot ino egingo. Bueno, iluntzean igual ikusiko da, así que, gero arte. Agur.